Orain bai, jaun Andreok, heldu da gaueko momenturik emozionanteena. Urrezko hauek dira epaimahaiaren erabakiak. Epaimahaiak erabaki du lehiaketak iraunduen bitartean jarritako ilusio, arreta, lan eta emandako mailagatik hemendik aurrera Betizu taldea osatuko dutela Jon Urbietak! Jon, zatozena, zorionak, eta... Zuekin, Jon Urbieta! Egunero bakartu, hoi dugu zara, egunero loekin, hoi dugu zara, egunero abesten, gogotzaiak gara, milaka kantu dabil, gure inguruan. Zuzenean, abestu nahi dugu beti, denon adorea, batuan. Ez dit beldurrik ematen. Itsasoko erregea izan naiz. Zeruak ere zeharkatu ditut. Parketxo honetan ez naiz kikilduko, ez horixe. Kaixo lagunok, bastandarrek harro egoteko moduko gauz asko dituzte. Baina bailara honen historian, bada kapitulu ilun bat ere. Agoten bazterketa. Herri honek eraikin ikusgarria ditu. Ohitureik kementsu utzi die eta izen handiko semeak eman ditu. Agotekin zerikusi zuzena izan nuen bat aipatuko dizuet. Pedro de Ursua. Surfean ikasi nahi baduzu, Miarritzen surf eskola bat baino gehiago dago. Nik eman dut izena. Ea olaturik hartzen dudan. Agur lagunok! Maite mindu nago hola zurekin, hola zurekin, hola zurekin. Maite... Joder, Jon Gotzones, ez ba? Beste kantu batekin saiatu beharko gainateke, hau ezagunegia da. ¿Qué es? Que da oso egoki, melodia dauka, estribillo pegadizo, ez da estridente, si dago oso Ja, baina maketa lehiaketan kantu berriak behar dira, eta Beatlesen bertsio batekin. Zuk ustez direla konturatuko? Pero si da gaztea irratirako. Venga, jende, animo zarekin! Maite mindu nago badaki? Jota hartu herrian, noearen gainean, gozatuz nire maitia. Ze, oporretan bezala gaude, Imaginatu altxor bat arkitzen dugula. PlayStation berri erosiko nuke. Eta iPoda. Eta Wii-a. Baldar, guk ez dugu sekula altxorrek aurkituko. Eta gutxiago hemen, basakabin. Eta zergaitik ez? Batek daki. Goizeko ordu
Arrantzaliak beti Joateko urrutira Pasatzen naizenean Zure leio beti Negarra irteten zait Begi bietatik Berriz. Guapoa, Berriz. Osteguna, amonaren eguna, hori ospatutzeko ez goaz lanera. Ostirala, aginetako mina, aspirina hartuta bagoaz zoera. Erlojuen Stradivariusa. Antonio Stradivarius. Bueno, gauza bat diru asko balio duela. Eta nolakoa da? Kuku erlojua, uste dut. Kuku erlojua? Ba, baina fijo dena gezurra dela. Ez, tio, kuku erlojua da. Seguru, guk orbea... Bueno, paso, elkarrizketa bestioa. Kaixo, laranjasko freskagarriak. Bi kaxa. Eskaintza bat? 10 erosita bi opari? Orduan ekarri 10 kaxa. Ez, ekarri 20. Basaka bira. Vale, eskerrik asko. Tio, 4 kaxa aurreztu ditugu. Zer dela eta inpozik? Aberatsa gara eta... Inpozik baizea. Bueno, un beharra dakau, gorkak ingatu gaeta. Eta ordaintzaria? Ordulari baliotsua da. Ordainsaria. Erloju honek ez du balio ekonomikorik. Baina bihotzean daramat. Eta horrein ospamentik orantxe bertan, udaleko osoa mingainarekin garbitu nahi ez baduzue. Asier, 3 dozena pastel ekarri dituzte zuretzat. Pastelak? Ze pastel? Guk ez dugu ezer eskatu, Ez freskagarririk, ez pastelik, ez ezer. Ara, nik ez dut freskagarrerik aipatu. Beraz, zuenak izango dira 20 freskagarri kaxak ere. Gureak? Ez, okaren mate hongo da. Egun eundira arte edukiko zaituzte platera garbitzen. Apustu elusatu nahi? Aukeratu zuek zer jan behar dugun. Harriak, hormigoia, hiltzeak... Niri 5. Badakit, ea zeinek txistorra gehiago jan. Ados? Nor lehiatuko da nirekin? Espeak botako dituzu gaur. Eta orain, basapiztien emanaldi berezia. Oso ongi. Bikaina izan da. Orain barrura noa, zuzendari itxoitea. Ze movida, tio. Baina azkenean harta performance estudiora joan gara, bai ala ez.